Kaixo, itxaso pagoganaz eta arraseteko olgetatik egiten dutzuet berba. Gaurko honetan, Speed Colors izeneko mai jolas aurkeztu gero dutzuet. 2 eta 5 jokalarin artien jolasteko mai jolasa da. Eta naiz eta kajan 5 urtetik aurrerakoendako gomendatu, praketikak erakutsi duzku 7 urtetik aurrerako edo eta 8 urtetik aurrerako umiek gustora biltzen diela. Speed Colors jolasian hasi aurretik bertako edukixe atara, kajatik atara eta prestatu ingo dugu jolaserako. Alde batetik baditugu kolore bakoitzetik errotulagailu bana. Errotulagailu horri danak kajatik atara eta kajan tapan ipiniko ditugu maixen erdixen. Nik oinolan erakutziko dut, baina hau egongo da maixen erdixen. Beste alde batetik jokalari bakoitzari banatuko jako puntuazio txartel bat. Puntuazio txartel honek 2 alde dauko. Alde batetik zugia eta beste alde batetik loria. Bixak balixo iguela dauki orden gurouen erabili genke, baina danok berdin hau da. Danok zugia aukeratzen baldin mago, danok zugien puntu dauko, bale? Eta beste alde batetik erronda bakoitzerako txartel pila bat, erronka txartel pila bat eukiko ditu. Jolaserako prestatzeko, errotulagailuen kaja maixan erdixan ipiniko, erronka txartelak aldamenean eta puntuazio txartel banatuko jako jokalari bakoitzari. Hemen pixkat irudikatu dut, lau ibiliko bagitzaken moruan, bai? Eta zein izango da jolasunen helburua? Norbera izetien lelena, zugeko gorputz hori kolorestatzen eta, puntotxo edo bertan agerketan dien ataldanak kolorestatzen. Lehenengo kolorestatzen dagoena, hasi izango da irabazlia. Eta hortarako erronda desberdinak jolastuko ditugu. Beraz, jarraixen, azalduko dugu erronda bakoitzan dinamikia zein jan. Lehenengoko erronda honetan ingo duguna da jokalari bakoitzari erronka txartel bat banatu, kolorestatutako aldia gora begira dauela. Eta erronda antzestu baino lehenago azalduko zuet dinamika, bale? Lehenengo errondan banatu dutzagu jokalari bakoitzai erronka txartel bat eta ingo duguna da. Jokalari bakoitzak hartuko dut berak gure dauen tartia kolorestatutako aldea memorizatzeko. Eta behin norberak erabakitzen dagoenean berau memorizau dauena, txartelai buelta emungotza eta maixen erdixen dazen rotula horiek erabilitxe, alde hori kolorestatuko dau. Behin alde hau gora begire jartzen dugunean, ezin jabarriro ikusi kolorestatutako aldea. Lehenengoko jokalarixek bukaketan dauenean bere marrazkixe kolorestatzen, geldi esango dau. Eta hor geratuko da jokalari danendako marrasteko denporia. Saiatuko naz, nire txartela memorizatzen, eta gutxo gora bera dakidanean, buelta emungotzat, eta txandaka bakarrik rotulagailu hartu halko da. Garrantzitsua izango da, bizkor margotzea, baina baita bebai, ondo ertzetatik urten barik, eta holako txekontuak. Behin bukatu dagoenean, tapa ondo ipini, eta kajan enterra gauriko da. Ja, usto eta astu jatela. Guztela dana margotzeko, baina baliteke beste jokalari. Listo, bukatu dut margotzen, eta kasu honetan antzestu dut, dana margotzeko denporia eukidotela, bale? Behin margotzeko denporia bukatu danean, egin dena da txandaka jokalari bakoitzan karta ziurtatu ondo margotu dan ala ez, eta ondo margotu dan edo ez horren arabera punto batzuk banatuko di. Adibidez, nire kasuan margotu dut taula honen fondua urdina. Eta ikusten dan moruan, taula horren fondua urdina. Beraz, ondo margotutako eremu horregatik 2 punto irabaziko ditut. Bestalde batetik margotu dut hemen lelena moraua. Eta ikusten da hor lelena, moraua dela. Ordan hor, beste 2 punto. Aldameneko gorrixe da. Ia gorrixe margotu duten, berdia margotu dut. Zer gertatzen da, txarto margotutako eremu bakoitzagatik. Banatzen dela punto bat. Eta holan jarraituko gonke eremu danen errepasuain arte. Orduan, ondo margotutako eremu bakoitzagatik 2 punto banatuko dira. Eta txarto margotutako eremu bakoitzagatik punto bat. Izen die, 2, 6, 2, 3, beste 3 punto, guztira, 9. 9 punto horrek, ingo nituzkena da, edo zein rotulagailu hartu, eta hemen 9 laukitxo margotu. Erronda bakoitzeko puntuak banatu ditugunean, jokalari bakoitzak, jolastolatik errotulagailu bat hartuko da, berdin jutzo zen, eta bere txartela garbitu ingo da, hemen agertzen da nolako esponjatxo txiki horrekin. Lehenengo korrondan erabilitako txartela garbitu ostean, jolasetik
baztertuko dionek, eta urrengo rondarako txartel berrixek banatuko de. Baina hemen dator jolasan komplikazio eta diversio puntua. Erronda bakotxien punto gutxien atara dituen jokalarixek, errotulagailuen kaja hartu, eta beste jokalarixek bizkarra mungutzien. Eta bizkarra emuten dutzienien, berak gure dituen bi rotulagailuri koloretako tapoia aldatuko zien. Ordan, ez dut demoran, jokalari batek, punto gutxien atara dauenak, bi errotulagailuri aldatuko zien tapoia. Eta jokaldi berdin ingo da, errondatik errondara. Orduan, imaginoko zuen moruan, helduko da punto bat, rotulagailu bakoitzan tapak, ez dauela batingo bertan agertzen den koloriakin, eta horre pixkat gure memorixia ibe, pixkat, beste zailtxasun bat eragingo dut. Hau izango da Speed Colorsen dinamika, beraz, lehengoko jokalarixek zugien gorputz dana kolorestatzea margotzen dauenean, amaituko da jolasa eta jokalari hori izango da irabazlia.